Kaixo, ongi etorriak saio berri batera. Gaur, abenduak 29 ostirala, elkarrizketa bakarra izango dugu. Betiko moduan, 2 astetan behin, gure ohiko kolaboratzaileetako bat etortzen da. Gaurkoan, Javier Mangado gurekin izango dugu, Medialuna parkearen ibilbidearekin jarraitzeko. Baina, horrekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1813an, Josep Bonapartek Espainiako koroa utzi zuen, bere anaia Napoleon Bonaparteren aginduz. Urte batzuk geroago, 1863an, Suezeko kanala ireki zuten, itsaso gorria eta mediterranear itsasoa batuz. Egun berean, baina 1981an, Julio Iglesias Puga, Julio Iglesiasen aita baitu zuen etak. Eta bukatzeko, 1986an, Guatemalako gobernuak eta gerrilla iraultzaileak bake akordioa sinatu zuten, 36 urteko gatazkari amaiera emanez. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostiralean, ni eta nitarrak, Zizur Nagusiko kulturetxean. Gure protagonistari gauza bera gertatzen zaio bizitzarekin, euskalduntasunarekin, helduaroarekin eta maitasunarekin. Saiatzen da ahalik eta ondoen eramaten arrakasta izaten, baina kostatu egiten zaio haien mekanika ulertzea, eta nolabait gauzak aldrebes egiten bukatzen du askotan. Ioldi Beristain aktoreak emakume gazte eta euskaldun baten dramak kontatu ditu, ni eta nitarrak antzezlanean. Umorea eta exagerazioa baliatu ditu eguneroko bizimonduaren gorditasuna erakusteko. Arratsaldeko 8etan sarrerak 2 eurotan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, garai berria Iruñean. Asironek bere gain hartzen du alkatetza eta bere kudeaketa, adostasunean, errespetuan eta bizikidetzan oinarrituko du. Klasista izatearen kritikak Ibarrolari. Nahiago dut eskailerak garbitzea EH Bilduri babesa ematea baino esateagatik. Joseba Asironek EH Bildu, PSN, Geroa Bai eta Kontigo alderdien 15 botoak jaso ditu, UPNren haserreak markatutako osoko bilkuran. Jendez gainezka dagoen udaletxe plazak alaitasun eta normaltasun giroan ospatzen du hirukoaren etorrera. Argazki nagusian, Joseba Asiron alkateak aginte makila altxatu du Iruñeko udaletxeko balkoian. Eskuinean, Josea Baurrea eta Garbine Bueno dituela. Eta ezkerrean Koldo Martinez eta Mikel Armendariz biak Geroa Baikoak, Txema Mauleon Kontigo Zurekin taldekoa eta Zaloa Basabe EH Bildukoa. Goiko berrietan alde batetik osasunak arnaz infekzio akutuetarako maskarak gomendatzen ditu. Bestalde, gaur zaharreko mozorroen salmenta azken orduan animatzen da Iruñean. Azkenik, pikillo piperraren kanpaina 2 milioi kilo baino gutxiagorekin ixten da. Diario de Navarrasen titular nagusian, PSNek Iruña eman dio Bilduri. Joseba Asironek alkatetza berreskuratu du tentsioak markatutako osoko bilkura batean. Bilduren mobilizazioak plaza betetzen du, alkate berria arrotzen du, PSN txalotzen du eta UPN kanpora oihukatzen du. Kristina Ibarrolak dio, kalean eta osoko bilkuran gertatutakoak erakusten duela zer dugun zain. Argazki nagusian, Kristina Ibarrolak Joseba Asiron agurtu du alkate izendatu zuten osoko bilkuran. Beheko berrietan, alde batetik, taldeko 15 sexu delitu salatu dituzte Nafarroan. Beste alde batetik, Euriborrak lehen arnasa ematen die hipotekadunei, hileko beherakadarik handienarekin. EBZ-aren politikaren ondorioz, abendua 3,78an itxi da. Duela 6 hilabete, 4tik gora zegoenean. Bukatzeko, arnas birusaren zirkulazioak gora egin du Nafarroan. Gara egunkariaren titular nagusian, Asiron eta bere taldea lanean hasi dira Iruña suspertzeko.
Argazki nagusian, EH Bilduk Geroa Baik eta Kontigo Zurekinek osatutako Iruñeko gobernu taldea plazan bildutako jendetzaren aurrean. Titularrean, EH Bilduk eta PSNek Geroa Bairen eta Kontigo Zurekin alderdien babesarekin adostutako zentsura mozioaren ostean, Kristina Ibarrola Gutxiengoaren alkateak Joseba Sironen eta bere taldearen esku utzi behar izan zuen bere kargua. 100 lagun baitzeuden kalean hura ospatzeko zain. Horren azpian, Beñat Zaldua eta Iñaki Sotoren iritziak ikus daitezke. Biak Joseba Siron Iruñeko alkate berriaren alde agertu dira. Beheko berrian, Usansolo Bizkaiko 113. udalerria jada. Nahi baino luzeago joan da, baina Usansolo ofizialki udalerria da. Bizkaiko 113. Gobernu espainolak atzo sartu zuen tokiko erakundeen erregistroan. Berria egunkariaren titular nagusian, Iruñeko alkate makila berreskuratu du Asironek, gehiengo zabala lortuta. Alde batetik, Ibarrolak Judas Iskariote deitu dio Espainiako gobernuko presidenteari, eta traizioa egotzi die zentsura mozioa babestu duten PSNeko 4 zinegotziei. Beste alde batetik, eskuinak protestarako deia egina bazuen ere, ospakizuna izan da nagusi udaletxe plazan. Argazki nagusian, EH Bilduko zinegotzi Maider Beloki eta Garbine Bueno, Joseba Asiron alkatea, Geroa Baiko Koldo Martinez eta Zurekin Nafarroako Txema Mauleon. Beheko berrietan, alde batetik, auto elektrikoa erosteko laguntzak datorren urteko uztailera arte luzatu dituzte hegoaldean. Bestalde, azken oztopoa gaindituta, Bizkaiko 113. herria da Usansolo. Gainera, abendura arte, 2,2 milioi etorkin ahalegindu dira Mexikoren eta Amerikako Estatu Batuen arteko muga igarotzen. Jarraian, bidaia eta mendi kroniken lehiaketa. Eta bukatzeko, zuzendari berriarekin hasiko du Egok neguko topaketa. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Joseba Siron izendatu dute Iruñeko alkate. EH Bildu PSN Geroa Bai eta Zurekin Nafarroako zinegotzien aldeko 15 bozkekin, Joseba Asiron Iruñeko alkate moduan berrautatua izan da. Zentsura mozioa aurrera atera da. Eskuineko berrietan, alde batetik, eskailerak garbituz anekdotatik kategoriara. Beste alde batetik, Elbisabel Iztuna arituko da Txantreako Salestarretan. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikus dezagun. Gaur, ostirala, zerua lainotuta eta haizea ahul. Hodeitza nahiko trinkoa izango da, eta han-hemenka euri zarrastaren bat bota du, gauza gutxi. Haizea ahul ibiliko da, hego ukitu txiki batekin. Temperatura maksimoak atzoko maila berdintxoan geldituko dira. Kantauri isurialdean eta Mediterraneo isurialdean baliteke graduren bat gorago gelditzea. Bihar, larunbata, giro argia, ostarte zabalekin. Kostaldean, ostarteak zabalagoak izango dira eta hegoaldean hodeien presentzia handiagoa izango da. Baliteke Ebro ibarrean behe lainoa iraunkorra izatea. Hego-haizea indartuz joango da eta gauean zakar ibiliko da, batez ere mendebaldean eta kostaldean. Temperaturak gora egingo du, batez ere Kantauri isurialdean, eta maksimoak 17-18 graduen ingurukoak izango dira zonalde horretan. Igandeko eguraldiari dagokionez, urtea giro nahasiarekin amaituko dugu. Goizean fronte bat gaineratuko da eta euria egingo du, batez ere ipar partean. Fronte hau, ordea, azkar pasako da eta arratsaldean atertuz joango da. Goizaldean eta goizean goiz, haizeak hego-mendebaldetik zakar joko du eta goizean zehar mendebal-ipar mendebaldera aldatuko da eta arratsalderako indarra galduko du. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira, batez ere ipar partean.
Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara. Oraingoan Javier Mangadorekin gaude, gure ohiko kolaboratzaileetako bat. Kaixo. Arratsaldeon. Kokatzearren, non geratu zineten aurreko saioan? Aurreko bi saioetan ibili ginen Medialuna parkean barna. Eta orduan ibilaldi moduan antolatu genuen zezen plazatik hasita, nolabait esateko, eta orain bukatuko dugu Burlatako aldapa inguru hartan. Orduan erditik erdian geratu ginen eta handik abiatuko gara gaurkoan. Erdi horretan, komentatu genuen badagoela, urmael dotore bat, gurutze itxurakoa, plantakoa, Victor Eusak egin zuena, gainera parke osoa bezala, berak egin zuen, eta hori komentatu genuen, baina ez genuen komentatu, hori 46an egin zuen, joan den mendean, erdialdean edo. Baina lehenago bazegoen nolabait apainduta, zonaldea bazegoen apainduta, eta jarrita zegoen Nafarroako mapa bat, erliebezkoa, handia, olako meseta txiki baten gainean. Kalean hori. Parkean bertan, ari zabalean zegoen. Kontua da, hori ikusteko, edo hurbildu behar zenuen nahikotxo ikusteko, eta igo pixka bat, aldapatxo bat, edo goitik ikusi behar zen. Eta horregatik ez da gorde, ni behintzat ez dut aurkitu argazkirik. Pena da, baina horren irudirik ez dago gaur egun. Kontua da hori kendu zutela, eta hor urmaela egin zutela, ez? Nahiko, noizean behin jatzen dituzte arrainak bertan bizitzeko, baina tokia ez omen da oso osasuntsua. Orduan arrainak agertzen eta desagertzen dira. Ez ezakit negu partean ere bai, hotza dela eta edo askalo zer. Kontua da, urte parte handienean ez dagoela ura baizik, eta gero garbitu behar da, eta hori non kokatzen da guti gora bera? Non kokatzen da? Hori parkearen erdian, justo erdian. Alde zabalean, parkea da oso luzatua da, orduan bidetik oso hurbil, bidea dabil mesetaren ertze-ertzetik behian dago ibaia, eta orduan handik 20 metrotara edo hor gutxi gora bera, ez? Handik aurrera jarritzen baldin badugu, aurkituko dugu olako berdegune bat, belardi bat, zuhaitz batzuk, eta haien artean, normalen zuhaitz asko daude, orduan ez gara konturatzen, baina badago bat nahiko nagusia, da sekuoia gigantea bat, garai batean, joan den mendearen hasieran eta duela 2 mende bukaeran, nahiko modan egon ziren sekuoiak ekartzea, hemen famatuena da, Diputazio Kolorategian dagoena, hori zen handiena, kontua da alako batean tximista batek moztu zuela, eta orduan punta, tontorra, geratu zen, desegina ez. Eta gero adar bat hartu zuen bere bidea, eta orain ematen du osoa dagoela, baina ez dago osoa, askoz ere handiagoa zen. Baina Medialuna parkean dagoena, hor ikus daitekena, hori da hirugarrena, tamainaz hirugarrena. Hirugarren autuena, lehenengoa zen Diputazioko lorategikoa, bigarrena da Redinaldean dagoen bat, baina dago patio baten barruan, eskola, orain inap den eraikinaren horren barruan, patio batean, eta ikusten da bakarri punta. Eta hau da hirugarrena. Eta nahiko koskorra da, nahiko handia,
zirkunferentzia, enborraren zirkunferentzia da 4 metro, osea, da nahiko, ez da apresiatzen, ez du ematen, hain sendoa denik, ez? Baina bada, pentsa ezagun, konparatzeko moduan, ez? Bakarrik, Iruñeko erraldoi baten tamaina dela enbor horren zirkunferentzia, 4 metro. Ordan, nahiko potentea da. Hor inguruan, badaude, zuhaitz gehiago, belardi horretan, hor inguruan, toki hori da oso aproposa, ez era sakurrak paseatzera eramateko. Eta han, auzoko, sakur guzia biltzen dira, jabeekin noski, biltzen dira, toki, babestua delako, eta batez ere, euria zizkero, nahiko aguanta daitekena, ez? Hortik aurrera, badago alde batean, ja hiriaren aldera, txalet lerro bat, kolonia bat, zen Medialuna kolonia izenekoa, bere garaian, ez? Horiek ere, parkearekin batera eraiki zituzten, nahiko dotoreak mantentzen dira, aurreko egunean, lehenengo egunean, komentatu goenan hasieran, parkearen hasieran, bazegoela beste kolonia bat. Txalet kolonia ere bai, baina gaur egun ez da deus geratzen. Horrein dira etxaldiak eta txandiak, pisuzkoak eta hola. Baina hori mantentzen da. Eta ez dira asko, 6-8. Eta muturre... No? Han jendea bizi da. Bai, jendea bizi da. Han bizi da adibidez, Euskadiko lehendakaria izan zena, Carlos Garaiko Etxea, orain bizi da han, bere familia, bizi da han, ez? Eta kolonia horretan, muturrekoa, osea, hiritik kanpoaldera ja, hori da nagusiena. Eta da, Izu jaunaren txaleta, Izu jauna zen, gizon bat, ez jaun bat, bere Andrearekin bizitzeko egin zuena, ez? Eta da oso estiloz da nahiko, modernista erregian, hori arkitektoek badakite, ez? Estiloa da, Oblataz komentuaren orain zarretxea den, estilokoa, han badaude batzuk, Iruñan, badaude olako batzuk, bere garaian, bere momentuan, hori izan zen, 1955 egin zuten, ez? Eta garai hartan nahiko modan zegoen Madrilen. Madrilen badaude eraikin batzuk, estilo horietakoak, eta hemen ere bai, kopiatu zen nolabait esateko, ez? Oraindik garaiko estiloa mantentzen dut. Bai. Dagoen bezala, kontua da, bikote ura hil zen, aspaldin, ez? Eta orduan medikoen kolegioak, medikoen erizainen eta dentisten kolegioak, nik uste dut, erosi zutela, beren egoitza egiteko, ez? Orduan moldatu zuten barrutik. Barrutik oso mantendu dute nahikotxo, baina moldatu dute kolegio profesional bat batzuk, 3, izateko. Eta antolatu zuten ere bai, Beiko aldean, Beiko Solairuan, antolatu zuten jantoki bat, eta jantoki hori da publikoa. Eta da, nahiko dotorea, oso toki, han egiten dituzte eskontzak eta ospakizunak eta hola egiten dira han, ez? Eta hori zen oso, eta da, oso etxe ikusgarria, ez? Gainera, irira sartzean, Burlatatik irira sartzean ikusten den lehendabizikoa da, eta ikur bat, ez? Badu dorre bat, eta hola, oso polita. Eta aurrerago, joaten baldin bagara, aurrerago, han ikustiko dugu 2 monumentu. Ja, muturrean gaude, parkearen muturrean gaude. 2 monumentu. Lehendabizikoa da, Juan Huarte de San Juan, izeneko medikua, Don Ibane Garazin jaioa, beraz Nafarra zen, eta Nafar aritzen zen. Osea, ni Nafarra naiz esaten zuen, ez? Bere garaian. Bizi zen duela
lau, bost, mende hor nonbait, ez? Osea, ez da modernoa. Baina bere lanengatik eta hola, hemen, Iruñan oso errotuta zegoen, eta horregatik egin zioten monumentua hau. Eta plaka bat bere irudiarekin, eta izena. Baina ez da bere jatorrizko tokia, han ez zegoen. Bazegoen Takoneran. Hau izan da, beste, esan dezakegu, beste monumentu ibiltari bat. Aurreko egunetan ikusi genuen beste bat zegoela, Eslava, Sarasate monumentua. Eta noiz mugitu zuten leku? Pues nahiko mende honetan. Zonaldea berrantolatu zutenean, azkenean, orduan mugitu zuten. Bazegoen Takonera parkean. Eta Takonera parkean, nahiko, txoko polit batean zegoen, zuhaitz baten azpian, zuhaitz moldatua, txola baten txura emateko, eta monumentua da plaka bat, ez? Monumentua zen atea. Nahiko polita, ikusgarria zen. Kontua da, zuhaitza nahiko gaixo dago gaur egun eta aldatu zuten. Zuhaitza mantentzen da Takonera parkean, baina zera monumenta aldatu zuten ona, Medialunara. Hain polita bazen zergatik aldatu zuten lekuz. Segurenik, nik uste dut ez dakit, baina segurenik zera Takonera parkea berrantolatzeko. Halako batean, pensatu zuten birmoldatzea pixkat, estiloz aldatzea Takonerako zonalde hura. Estiloz aldatzea frantses lorategi baten itxura emateko edo estiloa emateko, olako batean, garai hartan bertan zera pasealeku, alako pasealeku batean zera adibidez pagoak landatu zituzten, ordan badaude pago txikiak, baina badaude pagoak, ordan antolamendu berri hori egiteko, nik uste dut hori kendu zutela handik, ez? Eta Medialunara eramateko. Eta orduan, handik muturrera, bukatzen ari gara, gure ibilbidea, badago beste pasealeku txiki bat, ez daki, 40 metro ez da gehiagorik izango, eta beste muturrean, Juan Uharteren monumentua baldin badago hasieran, beste muturrean, bukaeran, badago beste monumentu bat, eta da Alfonso nagusia, erregearen monumentua. Ura bai da modernoa, mende honetan egina, egin zuen eskultore horrek, horrein gogoan ez dut izena, tamalez, baina eskola ematen zuen, artesi ofizioz eskolan, eta berak egin zuen. Kontua da, nik uste dut, nire iritzia pala, baina printzipioz pensatuta zegoela, nik uste dut, zutabe baten gainean jartzeko, beraz altueraz ikusteko. Kontua da jarri zutela lurraren mailan, lurraren gainean, zoloaren gainean, eta da gizon baten tamainakoa, gutxi gora bera, baina burua oso handia. Ordan, zuzen begiratzeko, ematen du desproporzionatuta dagoela. Baina, klaro, pensatuta baldin bat zegoen, jartzeko gainean, goian, ordan, klaro, perspektiba hartzeko, itxura ez deformatzeko, hori da teknika bat, ez? Orduan, ez era burua handiagoa izan behar zen, ez? Eta handago, gizona, bi aldeetan badaude bi armarri, eskultoreak jarri zituen bi armarri, irudikatzeko Gaztela eta Aragoia. Nafarroa erresumaren bi muturretan zeuden reinuak, ez? Eta pasabidea, pasealekua, nolabait, irudikatzen du Nafarroako erreinua, eta beste muturrean errepikatzen dira bi armarriak. Agertzen dira, bi armarriak.
irudikatzeko han zegoela muga, muga irudikatzeko Aragoia eta Gaztela. Eta hor ja bukatzen da parkea, baina ingurua da nahiko interesgarria ere bai, ze badaude hainbeste detalle edo zonalde aipatzekoak ere bai, aipatzea merezi dutenak. Alde batetikan hartzen baldin badugu ja Burlatako bidea, aldapan ja jaisten hasteko zonalde horretan, han badago gasolindegi bat, etxola bat da, etxe txiki bat, gasolindegi bat, gaur egun gasolindegia dena. Aldapa erdian gutxi gora bera. Ez, muturrean, goian oraindik. Ez eta aldapan bertan jan ez. Eta orduan, gaur egun gasolindegia da, baina guk ezagutu dugu lehenago eta zen turismo bulego bat, baina jatorriz zen ez bata ez bestea. Bazen etxola zerga kobratzeko, arbitrioz esaten zen garai hartan, kanpotik, Iruñerritik batez ere, etortzen ziren nekazariak eta beltzainak eta horiek beren salgaiak sartzeko, hirian sartzeko, zerga bat ordaindu behar zuten, arbitrio izenekoa, ez? Eta hori ze urtera arte egon zen gutxi gora behar? Hori izan zen 1975 arte. Osea, nahiko gertu. Bai. Eta zerga ordaindu beharrak kendu zutelako edo zergatik kendu zuten? Bai, horregatik. Osea, momentu hartan ja zerga horiek deusestatu zituzten, eta ordan ez zuten ja zentzurik, eta ordan ja bihurtu zen hori bulego eta gasolindegi altzeginean eta hori guztia, ez. Eolako batzuk baziren Iruñeko muga guztietan, errepide nagusienetan, ez. Bazegoen beste bat Errotzapea aldapan, bazegoen beste bat Milagrosa auzoan, lehen Motxolo auzoan, bat ziren batzuk. Hemen komentatzeko igual ere bai, batzuk, bakoitza bat zuen bere ezaugarria, bere bizi nolabait txikia, ez? Adibidez, San Nikolas Portalea zegoen etxola ura, hori horretan bakarrik, etxola horretatik bakarrik sartziteken ardoa. Ardoa ez zen sartzen handik bazik. Beste guztietatik ez. Adibidez... Eta hori zerbaitengatik da edo... Ez dakit zergatik, baina ardoa sartu behar zen handik. Gero, zerga gora, zerga bera, zaindarien eta nekazarien artean baziren tirabirak edo jokuak edo historiak haien artean, ez? Horrek beti ematen du bidea tranpatxoak egiteko, eskutuan pasatzen saiatzeko zerbait, zergalaria erosteko nolabait esateko ordaindu, zu pasatu zerri hau, lasai, baina eman dozena erdi bat arraultze edo zerbait, ez? Orduan, haien artean, bazen zergalarien artean, zergalaria ziren funtzionarioak, ez? Udaleko funtzionariak. Preziatuena zen Errotzapea Portalekoa. Zergatik, ondoan zegoelako azoka. Eta dago, orain gaur egun, ez? Azoka zaharra, bere garaian azoka bakarra. Eta orduan, nekazari guztiak edo salgai guztiak sartu behar ziren, errezena zen ura, ez? Sartzeko, gertuena zelako, ez? Eta orduan, beti ibiltzen ziren olako trikimailuak eta azpijokuak eta historiak, ez?
bazegoen inkluso, goratzen gogoan daukat, kanta herrikoi bat, herriak, herrikoia asmatzen zituzten hainbeste kopla eta historiak, pues kopla bat zen horri buruz, ez? Han puesto portalero nuevo que nos cobra no sé qué y viene a tocarnos los tararí. Eta eske olakoa zen, ez? Olakoak ziren, harremanak olakoak ziren. Bueno, pues han, mutur hartan, Burlatako muturrean, mugan, bazegoen, beste olako etxola bat, ez? Eta etxola hori mantentzen da. Gainerako guztiak desagertu dira, baina hori da mantentzen den bakarra. Berriztatua eta, bueno, zar berritua baina, bueno, mantentzen da. Baina lehenago, eta ja muga, nolabait, markatzen, badago gurutze bat. Harrizko gurutze bat, ez da oso zarra, nahiko modernoak, mende bat, bi mende hor, nonbait, ez du besterik. Garai batean jarri ziren batzuk, ez Iruña bakarrik, herrietan ere bai eta beste hiriburu batzuetan ere bai. Mugak nolabait markatzeko gurutzeak, ez? Garai batean ziren pikotak, zera gaizkileak lotutzeko edo bere burua jartzeko edo holakoak, ez? Eta gero bihurtu ziren gurutze, ez? Eta orduan irudikatzeko, gogoratzeko edo nolabait zera itxura hori emateko, han jarri zuten bat. Badago beste bat La Madalenan, Zubiaren ondoan badago beste bat, Takoneran badago Bosquecillon, badago beste bat, holako oso antzekoa dira guztiak. Eta honek dauka, adibidez ikuste daiteke, han armarri bat dauka 5 zauriak irudikatzeko. 5 zauriak dira Iruñeko armarriaren atzealdea. Aurrealdea da lehoia, badakigu ez, baina atzealdea dira 5 zauriak. Eta hori agertzen zen bi irudiak, alde batean eta bestean, agertzen ziren ikur guztietan, udaleko ikur guztietan. Ni gogoratzen dut, eta oraindik badago, ni izan nintzen udal dantza taldekide bat, dantzari izan nintzen bere garaian, orain duguna dena, baina garai hartan talde ofiziala zen. Eta orduan, gure bandera zen, Iruñeko armarria, alde batetik, baina beste aldetik 5 zauriak. 5 zauri horiek dira gogoratzeko izan zen agindu bat, promesa bat, ez? Udalak egin zuen olako izurrite bat gertatu zenean Nafarroa edo Iruña libratuko bazen, horren truk armarrian jarriko zituztela 5 zauriak eta horregatik jarri zituzten, ez? Eta mantentzen da. Han dago armarri hori, konturatzen baldin badazera, begiratzen baldin baduzu detailekin, han agertzen da ere bai San Fermin, agertzen da San Saturnino, badu bere ikonografia berezia ere bai, eta merezi du. Pareta batean edo? Ez, da, zutabe bat. Zutabe bat, bai. 3 maila ditu azpian, zutabe bat, eta orduan muga markatzeko, nolabait esateko, ez? Eta gurutzea goian, eta armarria eta hori gutxia. Bai, baina esaten dut, zutabe horretan grabatuak daude? Bai, armarria handago, plaz. Grabatua baino itxatxita, nolabait esateko, zizelkatuta. Eta besteak ere bai, inguruan, San Saturnino, San Fermin, eta hori, irudi batzuk daude inguruan. Interesgarria da, merezi du geratzea momentu bat eta begiratzea ze ikonografia dagoenan, ez? Eta ja, bukatuta, toki hori bukatuta, pasatzen baldin bagara beste aldera, aurkitzen dugu eta oso ikusgarria da apaizgaitegia, seminario. Etxe handi bat, Victor Eusak egina, 1931an, orduan, konturatzen gara, nola, Victor Eusak bere garaian zuen garrantzia
eta nolabait eragina zera Iruñean, ez? Parkearen hasieran, komentatu genuen bere momentuan, badagoela, zera ikastetxe bat, Eskolapioz, berak egina. Eta beste muturrean dago apaizgaitegia, berak egina ere bai. Eta parkea ere berak egina. Osea, oso eragin handia zeukan momentu hartan, ez? Komentatu genuen, Eskolapioz ikastetxeak baduela ikur bat, eta da San Miguel, ez? Dorre bat eta gainean dagoela San Miguel. Da faro antzekoa, faro, zera alde guztietatik ikusteko. Eta bestean ikurra da gurutzea. Eta eraikinean ikusten da, eraikina bera dela gurutzea handi bat, itzela, eta da, meseta ertzetik behitik ikusteko eta agertzen da, zera argi eta garbi gurutzea. Victoriusa katolikoa zen, ordan bere pentsamoldean ziren beti hainbat ikur, erlijio ikurrak, ez? Bata zen gurutzea, beste bat zen Ama Virginia, eta hortik ere bai, ezera Milagrosa Eliza, beste muturrean gaude orain, ez? Zaragauza etorbidean, handa beste faro bat, beste ikusgarri bat, azpitik, Zaragoza errepidetik ikusteko. Ikusten duzun lehendabizikoa da, olako faro handi bat. Ama Virginia. Zakin non kokatzen den hori? Hori dago, zera Foruen plazan. Foruen plazan, dago eliza, handia. Bueno, luzea, ez? Eta ikusten da, ez? Ordan, Burlatatik etorrita ikusten duzu gurutzea. Zaragozatik etorrita ikusten duzu Ama Virginia. Eta bertan, Medialunan, parkean baldin bazaude, ikusten duzu San Miguel. San Miguel ikur bezala, ez? Gurutzea oso presente zegoen bere pesamoldean, horregatik Urmaela, komentatu dugun Urmaela, gurutze bat da, ere bai, planta da, gurutze bat. Orduan, beti saiatzen zen ematen olako, simbologia bat, ez? Behin, hau da, beste bitxikeri bat, behin pasatu zen nolabait. Victoriusa zen, gerra garaian, Karlisten gerra batzordekidea, miembro de la Junta de Guerra Carlista. Beraz, botere handia zuen, eragin handia zuen, ez? Horretaz gain oso arkitekto ona zen, hori dudik gabe, ez? Ordan beste eraikin asko egin zituen batez ere, eta jaia bakarrik, zabalgunean badaude eraikin asko. Eta holako simboloak jartzen zituzten beti, ez? Haien artean, komentatzeko pixka bat, nahiz eta tokitik atera, Labasko Navarra orain Zara den eraikina, San Ignacio... Zinemak zirenak. Bai, lehen zinema zen, lehenago antzokia, baina beste muturrean, Zaldearen beste muturrean. Horre bai, azkenean, aitzinaldea da olako dorre antzeko bat. Orain dago dorrea. Baina lehenago, berak, jatorriz, ezen dorre bat. Berak jarri zuen gero, dorre hori. Hasieran zegoen olako irudi bat, eskultura bat. Eta zen Palas Atenea. Palas Atenea, gerlari moduan jarrita, eskultura itzela, handia, oso handia. Ikusgarria ere bai, toki guztitatik ikusteko. Baina, dirudienez, hori ez da seguro, baina dirudienez, zergatik kendu zuen, nahiko ikusgarria zen, eta dirudienez, batzuk interpretatzen zuten horrek, pentsatzen zuten horrek ematen zuela errepublika irudia, errepublikaren irudia, matronaren irudia. Frantziaren antzekoa. Hori da, antzekoa zelako, edo, olako itxura zuelako, ez? Eta horren kendu zuten. Kendu zuen berak. Zer egin zuen berarekin? Ez dakigu. Zer egin zuen eskulturarekin? Desagertu, ez da jakiten.
Gainera, jende arkitekto batzuekin hitz egin dut ere bai, eta irudi hori, ezke badaude argazkia gainera, irudi hori, polita zen, eta non egon daiteke hori? Gainera ondia izan da, osea... Oso ondia. Edo zuntzitu zuten, desagertu zen. Kontua da, apaizgaitegian ikurra da dela ezera gurutze ikaragarria. Claro, apaizgaitegia eraiki zuen 1931an. Eta pentsatu behar dugu, 36an gerra zibila hasi zela. Orduan, momentu hartan beharra zen gerra. Osea, ekonomia eta antolamendu guztia, gizarte guztia zegoen gerraren inguruan, ez? Eta orduan, bihurtu zuten ospitale. Osea, apaizgaitegia zena ospitale bilakatu zuten, ez? Baina odol ospitalea, osea, gerran zaurituak eramateko, gerrako zaurituak, ez? Eta horrela ibili zen, gerra osoan, eta gerra zibila bukatuta, bueltatu zen bere zereginera, ez? Eta edifizio oso handia da, oso handia, ni barrutik ikusi dut eta da itzela, eta pentsatu behar dugu, garai hartan, gerra zibila bukatu ondoren, gerra ostean, apaiz asko ikasi zutela han, baina asko eta asko ziren. Orduan, oso eraikin handia. Eta gero bukatzeko, azkeneko zonaldea, bere ondoan, badago beste kolonia bat, txalet kolonia bat. Txalet txikiak eta polita, eta toki oso lasaia, da Argarai. Argarai, tokiaren izena da Argarai, baina bazegoen beste izen bat, Obietagaina, bi izenak. Eta gainera, toponimo... Zergatik aldatu zuten izen? Ez, bikoitza, bai. Eta nondik dator izen hori? Dirudienez, interpretazio bat da arga garai. Osea, argaren gainean dagoen tokia, ez? Hori nahiko eztabaidagarria da. Arri garai izan daiteke hainbat gauza. Eta toponimo hori errepikatzen da Nafarroan. Osea, ez da Argarai bakarra. Kontua da bestea, Obietagaina, hori bai dela nahiko argia. Ze Obietagaina, zergatik han zegoelako, dirudienez, ez, induskatu egin da, hilerri bizigotiko bat. Osea, bizigodoen zera garaian, han bat zegoen hilerri bat. Eta aurkitu zuten, etxeak eraikitzean agertu zirenan ondarrak eta historiak. Eta orduan, Obietagaina izena. Kontua da, Obietagaina izena erdiaztuta dagoela, ni txikian nintzenean, Obietagaina izena bazuen bere indarra, baina gaur egun Argarai, esaten da Argarai, ez? Kontua da ere bai, badagoela eztabaida ere bai, ze txantrea partean badago beste termino bat izenez Obietagaina, ere bai. Orduan, azkenean auskalo zer, ez? Baina egia da, han egon zela hilerri bizigotiko bat. Eta, urbanizazio horretan, urbanizazio nahiko, handixea da, ez? Beste bitxikeri bat, aipatzeko, bukatzeko, kaleak, badaude kaleak antolatuta, eta kaleen izenak, kolonia horren kaleen izenak dira Nafarroako ibarren izenak. Baina falta da bat, Ultzama falta da. Eta hori zergatik da edo ezakigu? Pues nik ez dakit, auskalo, dirudienez, edo hori Aratzurik esaten du, Jose Joaquin Aratzurik esaten du, edo astu zuten izena, edo kale nahiko ez zegoen.
Eta horregatik bat geratu zen kanpoan eta izan zen ultzama. Eta horrekin bukatzen dugu gure ibilaldizo hau. Oso polita da, nik konbidatzen dut, nahi duenari, zera konbidatzen diot, zera paseoa emateko, zera oso lasaia, oso polita, eta hainbat ez asko, badaude, detaile asko konturatzeko eta gozatzeko. Bale, mila esker gurekin berriro egoteagatik. Ez horregatik, plazerra izan da. Oso interesgarria kontatu duzun guztia. Oso ongi. Bueno, ondo izan. Berdin. Bueno, onaino gaurko saioa. Hurrengo asteartean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu ona pasa, urtea ongi bukatu eta urte berri on. Ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.